Es que tienes algo. San Pablo apostoluak Timoteori, anaia maite, Dimasek utzi egin hau, mundu honek liluratuta, eta Tesalonikara joan da. Crescente Galaziara joan da. Tito Dalmaziara, Lukas bakarrik dagoenekin. Ezazu Markos eta ekarri zurekin. Lanerako oso ona dut. Tikiko Efesorat jali dut. Horrerakoan ekar ezazu. Troaden Karporen etxean utzi duen soilainekoa. Baita liburuak ere, batez ere pergaminozkoak. Alejandro errementariak kalte handia egin dit. Jaunak ordainduko dio egin duena. Kontu izan zuk ere horrekin. Nik erakusten dudanari gogorrekin baizion. Nire lehenengo auzia bakarrik utzi dituten denek. Ez zitzaidan inor alde atera. Jainkoak barka bezaien. Baina jaunen ere alde duen eta berak indartu ninduen. Berri hon osoa nire bidez zabaltzedin eta ere guztiek entzun zezaten. Jaunak esanak. Kanta
bera joatekoa zen herri eta auzo guztietara. Eta honela esan zien, uzta ugaria da, baina lakiria gutxi. Egin beraz otoitz uzta jabeari, bialditzala lakileak bere uztara. Zoazte, begira, arkumeak otso artera bezala bialtzen zaituzten. Ez eraman zeurokin, ez diru sakerik, ez bide zorrorik, ez oinetakorik, eta ez genditu bidean inori aurre egiten. Etxere batean sartzen zaratenean, hau izan ediz zuen horregiko izan, bakea etxe honetan. Eta han bakezatzen deniko da, haien gainean kokatuko da zuen bakea. Beste bat ediz, zuen gana itzuliko da. Etxeak bertan egon zaitezte, jan izan zuen eta edan daukatanetik, zor zaiota langileari bere sarian. Ez ibili etxez etxe, etxeren batean sartzen zeratenean, ondo hartzen da zetuzte jan ematen dizuetena. Sendatu hango gaixoak eta esan zuen, urbildu zuen jainkoaren erreinoan. Jaunak esanak. Gaurkoan, hemengo usatua den bezala, edo gure aurrekoekin dago promesak eutxiz, Sanlukas ospatzen elkartu bera. Bait, Espandi Xamarren, Sanlukasek alako favorre bat, edo berari laguntz eskatuta, jangoikoaren gandik, Goitziko herriari alako favorea lortu zion, eta lehengoen promesai nolabait ere jarraituz eta eutxiz hementxo elkartu bera. Sanlukas kontratzera. Gauza, edera da, alda bitartean behintzat, belaunaldi alako testiguak hartu eta ondorengoen pasatzea eta alako usapio eta tradizioetan indardia dute eta nortasuna ematen diote herri bakoitzari. Eta hemen Sanlukas dugu, modu berezian ospatzen duguna. Hain zuzen ere, entzun dugu, gauko nire irakurraian, San Pablok Timoteori idatzitako kulturean. Uste dugu oso gauza normalak esaten dizkiola, esaten dio bai, Dimas bat Tesalonikara, eta Kresten egonda Galaziara, Tito joan ez dakinora, eta Lukas bakarrik dago nirekin. Eta esaten dio ekartzazu Timoteori Markos zurekin, eta ekarri behin ez dakinoren etxen, Troaden etxen, Karporen etxen, aztuta zegoen soin gainikoa, oda bere txamarra, baita liburuak ere. Uste dugu, San Pablo joazera, Troa dela, Karpo bere laguna bisitatzera eta aztuta utzi zituen bere txamarra eta liburuak. Eta eskatzen dio Timoteori Markosekin batera ekartzeko. Ikusten dugu, zen irakurrik jazdokaten lehenengo kristauek. Elkarri lagunduz, elkarbaitatu zaintasunak bai, aipatzen diko, errementariak Alejandrok oso kalte handia egin dit, eta horako gauzatena aipatzen ditu San Pablo. Eta tarte horretan, lehenengo kristau talde horien artean, bat izan zen Lukas, gaur ospatzen ari geranan. Bera, etzen Jesusen 12 apostoluetakoa. Baina bai, berak evangelioan ipatu ditu beste 72 horietakoa. Hau da, Jesus 12 apostoluekin batera bazeuden beste 72 Jesusen jarraitzaile izaten zirenak, ziren erabat berarekin bizi, eta beste 300 gehiago baita ere Jesus maisu bezala hartzen zutenak. Eta horien artean zen Lukas, horregatik Lukasek informazio dezente edukiko zuen, bere kabuz, berak ikusitako bat entzundakoa, baina baita ere oso gartukoa beste apostoluek Jesusekin bizitu zirenek kontatutakoa. Horregatik, erabaki zuen evangelio bat idaztea. Ditugu lau, evangelio kanonikoak Mateo zan 12 apostoluetakoa, Markos, gaur ere aipatutuna San Pablo,
Lukas, eta gero Juan. Juan bai, baita ere, Juan eta Mateo ziren hamabi apostolotakoak, eta Lukas eta Markos ez, baino bai Jesusen hartukoak. Eta bakoitzak hartu zuen erabaki hori. Lukasek hain zuzen, sakaritzake aipatzeko modukoa da, bera medikua zela. Eta beste evangelistek baino kultura handiagoa zen. Idazteko modua eleganteagoa, zuzenagoa, sakaritzake sumatzen da estudio gehiago zituela, eta Lukasen evangelioa da hobekien idatzita dagoena, sakaritzake hizkuntzen batetik. Guk ezagutzen ditugun zeak daude grezieraz, garai hartako hizkuntz hedatuena baizen, batez ere Erromako ekialdeko inperioan. Herri batzutakoak besteekoekin hitz egiteko erabiltzen zen hizkuntza, izaten zen greziera, komerzioetan eta negozioetan, edo oso baduak joaten zirenean toki batera, edo diplomatikoak edo erabiltzen zuten greziera haien artean, gaur egun pixkat inglesarekin gertatzen dena. Eta greziera zeritzi zuen, esan dudan bezala, Lukasek evangelioa, baina kategoria abixomaneko greziera manejatzen zuen berak. Oso garrantzi handia ematen dio bere evangelioan, Jesusek behar osoekiko eta baztertuekiko izan zuen maitasun berezi hori. Erabat egatzen zaigu, Lukasen evangelioetan ideia hori. Jesusen gutxunenak zirela txikienak, behartsuenak, baztertuenak. Horiek maite dituela, bereziki eta nahi duela gu ere halakoak izaten saia gaitezena. Kristau komunitateetan eukidezakula beti halako zen berezi hori. Behartsuekiko eta baztertuekiko eta txikiekiko maitasun hori eukitzen saia gaitezena. Baita ere, Lukasek halako prezisio handixamarra erabiltzen du, irakurtzen dugunean zein tokitan, zein garaitan gertatu zen gauze, horrelako gauzetan eguartzen dira oso gizon prezisoa zela. Baina edozein kasutan, bera saiatu zen. Hain zuzen ere, evangelioa idazten guk ere ezagutzeko aukera izan genezak, eta pentsatu da zeintzuk irakurriko duten, baina berak nahi izan zuen bere esperientzi hori, bere evangelioan nola ere islatu eta berari esker, eta beste evangelistei esker, ezagutzen dugu Jesusen mezua, Jesusen bizia, gauzarik importantenak behintzat, denenak idaztea ezin baita. Baita ere Lukasek idatzi zituen apostoluen eginak, eta horren zuen lehenengo irakurgaia apostoluen eginetako liburukoa da, eta hori ikusten dugu San Paulokin tratu oso estuak izuela Lukasek. Horregatik berak kontatzen ditu San Pauloren ibilbide haiek eta lehenengo kristauek izango zituzten zaintasunak eta aldi berean giro ederra ere nolabait ere guri ulertarazi nahi dugu Lukasek. Nola elkarri ez dute, batetik beste egiten ziren askotan, persekuzio tartean gutxi ziren eta gehienak esan genezake pertsona behartsuak eta oso influentzia txikia zeudetenak gizartean. Baina elkar maite zuten eta Jesusengan izugarrizko konfiantza zuten eta ohartzen gara eliz txiki-txiki-otatik ze nolako fruituak eman zituen jagoekoak. Eta horrek beti denoi egoeran ere horrek eman behar digu halako itxaropena. Jainkoaren indarrak eramaten duela aurrera bere izan. Horrere kontatzen dugu Lukasek horretik nahiko lan handixamarra egin zuen Lukasek idazten garai hartan ez zen munduko gauzik normalena gauzak idaztea. Denek etzekiten, esan genezake gehienek etzekiten idazten, eta horretik halako argitasun berezi bat eman zien jainkoak lau evangelista hauei nolabait idazteko gauza guztiak eta gure gana nahiatuan izateko. Guk eskerrak emanez eta berari
evangelari doaksuaren eguneko eskaintza hau sendabide izan dakigun eta salbamen Jesu Kristo gure jauna bitartez. Jauna zuekin ora bihurtzat eskerrak jagoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu jaunikoa guztiko beti horri. Zuk betiko antzai horrek ez duzu bertan bezausten zure taldea, baizik eta zure babestea zaintzen duzu beti. Zure apostolu doaksu bidez hauek zure semigaren ordezkariak dira, zure artaldeari artzai eta zuzendari izateko emanak. Horregatik, aingeru eta goitik eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzea hau beti eta beti abesten dio. Santu, santu, santua, dira guztien zaino fauna, zerurrak beterik dauzka, zuretik dira. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure santutzari
goiko eraikuntza, egin dezagun otoin